Egunon, Sator. Zer moduz? Nabari da, astronautaren zurrunkari gabe egin duzula lo. Bai, egun ederra gaurkoa. Zoragarria zara. Zertan zabiltza? Ez diazu erantzun behar? Lagun imaginarioekin bakarrik itxein dezakezu ala? Sator, tok, ba norbait hor etxean? Ba, ekiz egin. Tik, kaixo, Satorrekin itxein dezaken mesedez? Bai, ni naiz. Jakineteke zehaizek esnatu zaituen gaur. Zergatik galdetzen duzu hori? Zergatik galdetzen doan hori, normala iruditzen zaizu, zurekin itxein ahal izateko, horietako deitu behar izatea. Sekulako respetu falta da. Oso okupatuta nabil. Tira eneko, bideotxo bat bidaliko dizut, ea entretenitzen zaren. Egunon, zer gertatzen da hemen? Satorrek ez dit erantzuten. Berekin hitz egin ahal izateko, oinetakoz deitu behar izan dut. Zer diozueneko ongi zaude? Bai, bera, sano ez dagoena. Bai, galde duzu zerbait ikusiko duzu. Egi alda enekok dioena, Sator? Sator! Alferrik ari zara. Berarekin hitz egin nahi baduzu, oinetakoz deitu beharko jozu. Nik ala egin dut, okupatuta omen zegoen eta bideotxo bat ikustera bidali nau. Benetan? Benetan. Hobeto izango da agian gu prestatzera joatea eta kasurik ez egitea. Bai, Zer iruditzen, selfie bat egiten badugu prestatzen zareten bitartean. selfie bat. Aizu, baina zer gertatzen zaizu gau, Sator? Horrela tratatu behar gaituzu? Nik ez dut errespetatzen ez nauen lagunik nahi. Txantxa bat zen lagunok, txantxa bat. Txantxa eta ze txantxa ondo. Jendea mugikorrarekin oso astuna dela erakutsi nahi nizuen. Eta nik sakelekorik ez dudanez, Ah.